Bueno, ematen du hau badoala, zuzenean gaudela, eman segundutsu batzuk, mesedez. Ea... Zer ertzen zen. Bueno, orduan, konprobatuko dut dena ondo joatea, menbean ondo ikustea, nire hautsa ondo itxutea hobeto esan da. A ber, zakit ondo doan edo ez, segundutxo batzuk, mesedez. Bitartan nahi baduzue joan sartzen, eta bar, betikoa. Bueno, orduan, konprobatuko dut dena ondo joatea, menbean ondo ikustea, nire, ondo entzuten da, primeran. Bueno, orduan, gaurko saioan deko zuen jokoa, hor ikusten duzue, Lethis Path of Progress deitzen da, bale? India da, alfan dago, ez baina txarto, ez badu txarto goratzen. Estimen 12 euro inguru, burbuinek ez badoak itxarto 12 inguru dago, alfa baterako pizkat garesti, baina nahiko bitxia egia esan da jokoa. Tiko antzeko jokoa deko zueno, gustatuko zaizu joko hau. Berez egin behar dana da herri bat eraiki, azken finean. Herri bat eraiki, ez? Orduan, nolabaiteko da, Cities Skylines edo Cities XL edo horrelako joko antzeko batzuk, ez? Gestio jokoa, baina orain ikusiko duzu zer nolako garaia edo hartu duen jokoa jartzeko, baina. Nahiko, hori, kontuan hartu horrenik pizkat alfan dagoela edo, horrenik garatu behar dela gehiago, baina ikusiko duzuen nola jokoa ez dizuen, hau da, gustotako zaizuen, ez duela defezionatuko, ez ezer horrelakorik. Orduan pasatzen naiz eszenaz, eta gora doa jokoa. Konprobatuko dut ondo ikustea. Bale, kendu dut soinua, espada. Bale, eta emango diogu play. Sandbox, egingo dugu sandbox bat, adibidez. Eta play, ez deko inolako libururik ez ezer, eta jolastuko dugu. Simpleki ikusi duzun ez dago nolabaiteko kanpainatxo bat dago, misak daude, bueno, en fin. Eta hemen deko gure sandboxa. Bale, hemen ditugu toki ezberdinak, hau dira errek mineralak, bale? Hau adibidez urrea da. Neko ondo doa ikusten duzuen ez, neko ondo optimizatuta dago. Stone, bueno, en fin, errekurtso ezberdinak, bale? Mapa oso polita, asko gustoko dut mapa, ia esan da. Eta bilatu behar dugu pizkat nun egin, bale? Hemen land eremuak egin izango ditugu, janaria behitzeko, eta bar, hemendik vapore atera, bale? Steam, hori da. Vapore atera hainbat gauzak mugitzeko, eta bar. Orduan... Zuaitzak baito entzuten ditugu soinutxoak, ura... Orduan, nik nire partean hemendik hasi naiz. Gutxi gora bera, hemen goitik. Konton izan dago hemen txedeko dala, hemen landa ere muak ondoan, eta hau mineral hauek hemen, bueno, kobrea dala. Baina, bueno. Gutxienez, zer da. Ba... Ez dakit hemendik hasi, edo hemendik hasi. Hau harria da. Ba, igual hemendik hasiko naiz, pizkat toki aldatzeko, adibidez. Eta... Eta estima dekogu behan, ondo.
Bale, orduan, zer egin beharko dugu lehenik eta behin? Bueno, a ber, azteko pausa emango diot eta errepidetxoak joango gara prestatzen. Bale, orduan, zaiatuko nahi zau kontserbatzen, nire moakiteko, baina hemendik bera. Orduan, erdia hemendik gora egingo dugu. Bale, adibidez holan. Eta hemen eraikin batzuk. Orduan, eraikinak, etxetxoak. Eta holantze, adibidez. Eta orain etxetxoekin bat egin beharko duguna izango da etxeak ez jausteko mantentze toki bat. Hau da, hau. Hau mantenduko digu etxea egoera honean. Egingo dut hemendik, pizkat erdirago. Bale? Eta hemendik beste bat. Eta orain, egingo dugu hau etxeak nibelez igotzeko aliketarinen. Eta egingo dugu janaria biltzeko momentuz hau garia adibidez den pare bat, bueno, lau, bai, eta gero almazen bat, eta baita ere jarteko ditugu hemendik. Epa, joten zaitela zegoa pizka bat, hortze. Eta orain, errepide hemendik, ona, horantze, onaino, bat bi, eta hau erdian. Hortze. Bale, eta ingo dugu baita ere, bada espada, hauetako beste bat, hementxe. Hor, egoera ezin hobean izateko, eta este iturlitxo bat. Maritxu norazoa zeder galantori, iturlira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago arrotzo zuriak, bisok edango dugu nahi dugun guztixa. Lalalalalalalaila. Ordu noran, ikusiko dugu nora herritarrak datosten, pizkanaka. Bale, orain datostenean, denbora emon, etorri behar dira, nahi badute, guk ezin ditugu behartu, bueno, bai behartu, bai, hemen inkisizioa ditzen dugu eta listo. Bale, baina bueno, hemen egunak eta abar, eguzkia, behitu hor datosteia gure lehenengo herritarrak, eta horrekin jasiko dira lanaren bila, ja horazi dira lanak bilatzen, txak badoazte pizka bat hobetzen, iturrekin ondoan, eta hemen eskumako botoiari, eskargoari sakatu zutuz dezakegu ze behar duen, adiz, esaten du, behar du access to well. Well da, aizerrota bat ez mana biltzarto. Aizerrota hemendik dau, hau, abidez, ice wood mill. To a well, lunch, bakery. To a well. Well da, hau. Baina badaukate hemen, adibidez. Bale, claro, lan egin behar dute. Orduan ikusten dugunez, ez dekote eta zagua paratu zait, bat-batean. Jazten gara. Oize, ostriz. Letxe. Hortz. Osea, eskaperekin jarri dezaket menua baina kendu, benetan. En fin. Bale, herritar gehiago behar ditugu. Ikusten dudanez. Ez dakit zenbat lan egiten duten eta non, osea, nahi dut esan da. Ez dut asko jolastu, pizkat kontrolatu, justo. Baina ez askoz gehiago. Hortz. Gero, vaporea eta guzti hori beharko dugu adibidez, zera. Errekurtsak atera nahi ditugunean gure minetatik, hortze, beharko dugu adibidez,
zera. Vaporezko tuboak ara eraman eta hortik ja hasiko dira ateratzen hau eta bestea. Pizku bat, piztu, eta etxele ingo duzu gutxoa, pizkat, atauntatu zaiteta, ez dakiz zergatik. Bueno, hor datozte herritar gehiago, pizketan gaur hasi dira ja lanean, iturrietan, hortxe. Eta ja, hoiekin ja, ikusiko dugu ja iturria dagoenez, esango dute, zergatik, guela badago. Eta lanean eta funtzionatzen da. Beitu, hemen adibidez ja, hauek ja hasi dira nimela zigotzen, eta kilgatzen dugu, eta esaten dugu, hau ez dauka environmental ez, inguruna edo ez da nahikoa. Eta janari gehiago behar duela, bueno, janaria, claro, etxe gehiago behar ditu guri bai. Etxe gehiago, langile gehiago, bueno, en fin. Beitu hori dira ja, badatozte. Gora egin enean. Ba, jende gehiago dator, eta claro, jende gehiago, bueno, en fin, lanak. Eta bar. Ordun, hau, hemendik, zagutza pizkat erotu zaidala. Vale. Zaki zergatik, zagua pizkat, Zergatik txosa gu, oraintxe bertan ondo zindoa zen. Kevin. Beti, fastiatu behar da zagua. Bueno, berdin dago. Hor ondo dago be. Eta hau. Ona. Horantxe. Primeran. Eta hor daude ja langile gehiago. Bueno, momentuz, zeman da. Vale, etxetxo batzuk bai beharko ditugula. Etxetxo batzuk bai. Hortxe. Eta adibidez egingo ditugu pizko bat polita justeko, ba... landaretxo batzuk jarri hemen. Pizkat politago. Eta adibidez, ba, iturri pare bat hemendik. Askoz ere eleganteago izango dugu ingurunea. Eta orain, pizka bat landa eremuak handitu nahian, estatuko ditugu, eta me cago en la ostra, zagoa pizka bat, tentelduta daila ez dakiz zergatik. Baina izan du egun hona, ez dakit. Nahi duenean hobeto doa, ez duenean nahi txartoago doa. En fin. Vale. Ordun. Hemen txegingo dugu behitu orain, primeran. Hemen egingo dugu adiez patatak. Hemen arabatarrak. Horretzen, patatak. Eta hortxe etxetxo pare bat, bueno, lau etxetxo. Eta egingo dugu baita ere kontuz hauekin konpotxok eta bar izkina guztietatik jarri, porque, gero eta gehiago beharko dituzu, talentza hartan egingo ditugu eraikin gehiago mendik. Behar ditugulako langileak, usten dugunez. Langile faltak ditugu, ordun. Hau hementxe. Eta hemen. Etxe gehiago. Eta hemen be. Eta azkenengo horretan iturria jarriko dugu. Adibidez. Polito. Horri zeko dute, bueno, janariarena konpontzen gaude. Naka bizkanaka. Jende asko beharko duzu herria horrera botatzeko, ez pentsa. Ez da erreza ematen dugu, baina hemen behitu txorlakeriarekin baditugu iaia 100 herritar.
Eta hor berriak datozte. Gero eta gehiago. Gero badakite hortik egin aldena da komertxatu eta abar, baina oraindik hori ez dut lortu. Pixkanaka joango gara. Orduan behitu horazten dira una berriz. Zaude langileak soberan ez daude, ez pentsa. Hemendik prestatuko dugu 3 hortze, bat bi 3 bat bi 3 eta 3. Prestatuko ditugu hemen adibidez. Ditutxo ba, epa. Ez du da zegoela posibilitate bat iturriak eta, eraikinak mugitzeko, baina bueno. Ikutala bidaliko dut eta bestate egingo dut eta listo. Hortxe. Jode lau iturri. Mekauin, bueno, lasai. Iaia kale bakoitzeko bat behar du, esan beharko nuke edo. Vale, hauek. Onarte. Eta onarte. Vale. Osa lehenengo sektorean edo pizka bat hobetzea. Ez patatak izateko eta bar, eta gero. Honekin garia zera irina biakatzen dut, eta gero hemen ogia egiten dugu. Ez hau hemen izatea. Eta hau hemen izatea primeran. Baina, klaro, mantemenduko, bueno, ondo doa. Hementxe jarriko dut beste bat bada espada. Indikalea lan egingo luke. Adibidez. Kalea balantze. Bueno, en fin, hori ikusten ditutuzue era ezberdinak. Irina egiteko. Egingo duguna da hemendik armalzentzu bat. Holan. Gariarekin hasten direnean. Eleza. Irureun herritar ja, Ostia. Zigara erritmo ezin baino gehiago batekin, Hau hemen, eta gero. Hau hemen, eta hemen, etxetxo batzuk, jau. Hortxe, eta bizkat adornatuko dugu, zuetx batzuekin adibidez. Hauek hemen. Eta hauek hemen. Adibidez. Ordun. Hemendik sektoretxo hori. Nie. Eta bedeko gumen okindegia eta lana ja, oia egiten. Primeran. Dana ondo doa, primeran. Ona botako dugu olantxe. Eta ona. Eta ingo ditugu adibidez kalabazak. Holan eskalagunak kalabazak egiten jartzen dizkizue. Osea, ulertzen nauzue esan nahi dudana. Orduan, orain hemen holan onarte eta hau. Hemen bikotxak enan ditu, bale ez, hor ezer. Bale, eta bona gora. Eta ona. Eta orain.
hemendik iturritxo bat, hemendik beste bat, eta hemendik beste bat, eta mantentzeko hau, hau, eta hau. Eta orain hemen eraikinak eta eraikinak. Ba, adibidez. Orlango abona. Eta hemen eraikin gehiago. Beitu zondo doan gauza. Pitinka, pitinka. Nola zigaren dita baten. Kompratuko du momentutxu baten dena ondo doala. Bai dena ondo doa. Ematen duenez. Gauza komentatu beldur gabe. Bale, dena ondo doa, beraz, primeran. Eta orain, janari pizkat lortzen dugunean, janari ezberdin batzuk, pizkatxo baten. Hor, hoia daude ja egiten, edo bazeuden gutxien ez lehen egiten. Eta de langile, jendea falta da. Betoz daude ja egiten. Baina landare oraindik jendea falta da, lan postuetarako. Hauetako bat. Ego eskaz. Zerbitzu guztietan pentsatu beharra badagu ziratik, pizka bat tiatuta goaz. Zerbitzu guztiak epa, ez. Eraikin bat ez. Lepide, Ez mesedez, ez. Oean nago ametzetan, ez natu ezinean. Hemen egingo duguna izango da. Epa. Hortz. Erlepidea hemen egin. Eta hor besterekin bat zartu. Eta listo. Vale. Hemen adibidez ez dugu zerbitzuak sartzeko espazioa, orain. Horrelago, osak aldatzen joan ahala, joango gara zerbitzu berriak sartzen eta bar. Baina, bueno. Gauza da, jendeari erakargarri bilakatzea herria, etortzeko, lanak izateko. Bale, bosteun herritargoaz, ez goaz txarto, ez pentsa. Eta hemen egiten dana da, hemendik, honekin, makina hauekin, mengo vapore guztia batera, zilarra dago hemen. Iron ez, metala. Metala dekogu hemen, Interesantea. Bueno, a ver, harria zin da gustatuko litxerake harria apurtu alden ala ez. Jakitea, klaro. Hau, ziurazki, zeozer egingo du. Ez dakiz ere stone da. Ez dakiz ere stone denean. Stone materials. Ez, hau, ezin dut erabili. Momentuz ezin dut erabili. Daukat behar dana. House, Taylor, Silk, Yegonei,
Blast. Sat mine. Sat. Are mina. Are ateratzeko mina bat. Eta harria nun dago harria kentzeko minatxo bat? Hori gazto duzu lagun? Izango da honekin. Bueno, vaporea jongo ara be. Hau, hartzen da, eta honekin zakidela nun jarri. Hemen nahiko ondo ibiliko da, suposatzen dut. Eta orain tuboekin komunikatu egiten da. Vale? Orduan gauza da. Hau, alik eta horrenen egitea. Jepa. Hortxe. Eta hortxe adibidez. Eta hemen jarriko dugu men beste bat, eta jarriko dugu mendik. Katxizagoa berriz zoratu egin zait, hor pizkatxo bat. Hemendik. Ona. Eta egin dezaket adibidez hemen beste bat. Eta hemendik. Ba. Eta egin dezaket hemen bestea. Eta hemendik. Ona. Eta listo. Eta nago esplotatzen, adibidez. Eta horreit hemen egingo ditugu etxe bizitz batzuk gehiago. Hemendik, holan. Holantze, eta... Moztuko dugu, iru... Hortze justo ez dugu moztuko. Hemen baizik. Katxiz? Ez denean nahi, ez doa ondo, ez pentsa. Bale, egingo dugu iturritxo bat. Hortze, eta etxetxo batzuk. Hortze, hortze. Vale, listo. Zorrik asko jartzegatik nik nahi ditudan kalkulo txarrak egiten ditut nahi dudanean. Vale. Ondo. Anari maiarekin jartzen dugu. Ez ditugu kalabazetan eta bar ez daude herritarrak, Horra ez dakiz zergatik. Postun bat me cago en la óspera. Piskat zora daukat berriz sagua. Me cago en... A ver. Hortxe. Hemen. Eta lan, en fin, onarte. Bale, iturritaz eta bar zelan doa. Nahiko ondo. Hemen bat paratuko dut bazpa, baina, bueno, listo. Eta hauetaz, ondo, bale, orduan. Hemen, etxeak eraiki. Hemen. Etxeak eraiki. Eta hemen, beste bat.
nahi badau. Ba, eta orain pizka bat elegante usteko. Banku pare bat jarriko ditugu. Honetako switch pare bat adibidez. Bat hemen. Eta bate hemen. Nahi badau. Kabroi honek. Bale. Ondo ba. Badoa, herria, pizkanaka. Azten. Kindegia hoi egiten. Bueno, badoa. Astiro, badoa. Batzen dira, azten dira herriak. Bueno, badoa. Neko, joko hau ere asko buratzen nau zierrak bere momentuan atera zituen Kaesar, Faraon eta Dioses era Olimpo zen Greziakoa. Ez baina hiltzartu atera zituen oso onak bere momentuan. Sierra badakizu, Sierra da kriston enpresa zarra, egia esan da gaur egun, ja ez dago, ez da existitzen. Atera zituen adibidez oso joko famatu batzuk adibidez Homeworld. Orain duela gitxi, duela jaia etetzo batzuk agertu zela jokoaren remasterizazioa Steamen. Eta oso polita, egia esan da ikusi ditut hortik bideotxo batzuk eta oso ondo egina dago remasterizazioa, oso polita. Kaesar eta haiek, oso onak eta Sierra zer gehiago egin zuen. Sierrak ere egin zuen, parte hartu zuen egiten Zeme Hospital jokoa, Play batekoa. Gero atera zuten PC-erako bertsioa, hemendik dauko dela gordeta, oso joko ona. Nun hospital bat egin behar zenuena, eta bar. Eta ez dakit Zen Park eta horrelakoetan ere, ez dut gogoratzen, parte hartu bat zuen edo ez, Baina Sierra oso enpresa ona zen bere momentuan. Oso enpresa ona, joko pillo atera zituen. Joko askotan lagundu zuen, ez dakit atera, lagundu, baina joko pillo, baina pillo, zinituz imaginatu. Eta gaur egun ja, it's just to collapse. Vale, ikusten duzu hauek ez badituzu hemendik hurbil, hau gerta daiteke. Hauilin is just to collapse, eta bitu, hau gertatu zait. Vale, ikusten duzuenez, kolapsatu egin dute, eta ikusi dute gauza, eta esan dute, ez. Orduan. Herritarrak ez joateko. Sartuko dugu hemen. Eta hemen beste etxutza bat. Gero mamuak eta dana agertu aldira hemendik, osea, ikusiko duzue. Flipatuko duzue, mamuekin. Mamuak eta guzti. Ojo, ojo. Ja, lortzen dugun pizkat, hau, enekinak aurrera amatea. Igual egiten badut. Hau. Merkatal gunetxo bat. Hemen bat eta hemen beste bat ari ez eta hemendik beste bat. Nahiko ideia ona izango litzateke egia esan da. Eta hemen beste bat. Ziniz askoz gehiago heldu, Ziniz urrunago joan. Ona, eta hemen erakinak. Gero jarriko ditugu baita ere dirua batzeko atacado de orden impuestos eta guzti horiek. Bat, bi eta hiru. Eta hau onarte, eta hemen, eta hemen etxe pare bat gehiago. Jol, 600 malidia herritar, ojo. Joaz gutxi. Eta badatoz, badatoz. Herritarrak badatoz. Tindeko gogia batuta. Claro,
Baina ezke igual ez badut, hori izango da, dendak jarri behar ditut, ahi joateko zara erosketak egitera. Gero hauek igual hauetara mugitzen dute. Bale, eta ezin falta zaitegi esan da. Ez dira patatak. Guztizko pizka bat izateko. Hauek. Bai. Hauek falta ezin bat. Bi. Hiru. Eta lau. Primeran. Eta hor justo. Biko kaletxo bat geratu zait. Super ondo. Etxetxo batzuk jartzeko. Hortxe. Primeran. Eta herria badoa azten. Pizkanaka, pizkanaka. Komplatuko den ondo joatea. Bai, zagoa pizkat. Komentario horik ez. Ondo. Komentario badituzue, komentatu, lasai. Joango nahiz noizan behin. Zaiatu nahiz gogoratzen eta erantzuten. Zagoa pizkat tentelduta dakat. Gorko zuzenean. Ez dakiz zergatik. Eta orain hor paratu zait. Ze ondo, ke majo. Ke majo. Hor paratu zait orain txebertan zagua. Ke majo. Ze majoa zaren zagutxo lagun. Ez. Hortxe. Caguen. Es. Me cago en la óspera. Me cago en la óspera puta. Txonia egin den autosave bat. Bai. Me cago en la óspera. Ai ama. Zagun magarikatu kabroi hau. Zaki zergatik joan egin den. Beitu, orain adibidez. Beitu hor. Hor dao. Vale. Kaixo. Hostia. A ver. Lo haz. Yes. Arazo, garazo. Non nago, tío. Zate zer ikusten. Bale, ez dut bugeatu dela. Benetan? Bugeatu zara, benetan? Benetan bugeatu zarela, tio. Osea, ez dit... Ondo, crasheatu dit. De puta madre. Joder. A ver, segundo bat lagunok, mesedes. Crasheatu dit ala jokoa. Ai, amatxo maitia. Gertatu zere lehenengo aldia da, jolastu dan bestetan, hau ezait gertatu. Bueno, a ver, lasaie kargatzen dago, eta ea ondo kargatzen duen orain autoseifa.
Biba klase, gora klaseoak, baietz. Esan baietz. Ai, orain txartaten gongo zarete hasierako iruditzoa ikusten, kargatzen dudan momentura arte. Kagoen la ospera. Kagoen tal. Krasoak dira, eta kraseatu dit. Ke grazia. Ai, alfa egotearen jokoaren marabillak. Baietz, lagunok, baietz. Alfak hain divertigarriak dira. Bai esan da, eragotzen izkizudan beste bi joko alfak dira, bi. Bai, bi. Bi alfa, open bat, eta ontuz hori erakutzen izuete zuzenen bidez. Bi alfa gehiago, ojo, ez direla gutxi, bi alfa gehiago. Osea... No, o sea, vamos. En fin. Arazo, betiko lez. Venga, orain ondo kargatzen duen, beit, orain primeran doakite. Loaz? Yes. Autosave. Kraseatzen dira zaten gordia joko hau, Abitu, orain bai. Vale, ordun, a ver. Jarriko dizuet berriz jokoa. Zuek ondo ikusteko, ea ondo ikusten den. Vale, primeran. Baitzuliko gara. Ordun. Vale, egon, hemen egin behar dugu... Hau. Baina, ja. Eta... Hemen egingo dugu hauek. Bat. Bi. Hiru. Eta lau. Ondo, eta orain, hau, ona ekarri. Ibila lia bat atorta, elorri xora etorri. Hemen zer geneukan jarrita? Dendatxoak, bale. Egingo ditugu dendatxoak. Dendatxo bat hemen. Dendatxo bat hemen. Dendatxo bat hemen. Beste bat, amen. Eta hemendik ezin dut sartu. Bale, eta hemen eraikin gehiago. Ip. Eta etxetxoak. Tenegatzen dutik lehen pasatzen. Hala, ui, hor jetxi dira, ordoa mantenduko. Mantentzen duen tipoa. Hor dago, etordoa bigilatzera eraikinak. Ondo, vale. A ber, zer gehiago egin dezakegu, hau. Willing is used to collapse, what the... Hemen primeran dago... Kaguen, sabu, puta cabroia. Primeran dijo a... Esto non daukaten... Zera? Mantendu... Mantentzekoa. Kaguen. Ie. Fuera, eta fuera. Ba, kopratuko dugu da espada, baina... Pero es que primeran dago, ez daukazen txurik. Bueno. Etxe pare bat berri gehiago. Toma, por las flies. Hemen be. Eta hemen txe. Hore. Eta etxe hauek guztiak erekit behar dira. Osa, vamos, etorri behar da jendea.
Vale, primeran, ordoa. Ordoa dana. Ondo. Ondo doa gauza, ez pentsa, Ondo doa. Zaino, ogi atera dut eta denetan eraman dituzte, ez da gizinen dendara. Baten batera eraman dute edo banatu dut, ez da gizien montere egin duten ogiarekin. Baina jende gehiago behar dugu herri honetan. Etor dator jende gehiago. Primeran. Zuan honetara datozte. Hori hona da. Jende kantitate haundiagoa behar dugu. Orduan, hemen izango da. Hemetik hasita vertikalik bat egin. Onarta adibidez, hemen beste vertikal bat. Paraloki baia. Hemen. Eta hemen. Hola, adibide. Me cago en la óspera. Hortxe. Vale. Kendu eta orain. Itolitxu bet, beste bat. Eta beste bat, eta ona hemen adidez bat, eta bat. Eta hemen beste bat. Eskatzen dira delako. Eta orain mantendu gaikoak. Bat. Eta bat. Eta, nola guzti hondeik ondo dago, baina bueno, espada. Hemen. Eta hemen. Eta orain, eske lanpostu asko dira, lau etxetarako. Eta niri moskatzen nahuena. Hortxe. Berdin. Bat gehiago. Hortxe. Pasatu naiz. Orain kenduko dut, lasai. Jihi. Eran zai. Hortxe. Adibidez. Onarte. Hau. Eta hau fuera eta egin dezakegu ere aldo honetatik. Mendik. Plan bla. Ez. Hortxe. Listo. Eta hor ja, erritar berriak. Eta zago espasa itiltzen. Zago kabroi. Zago ez dago gaur. Eske dekote ondoan, hori da ez dutan olertzen. Ondoan dute, tio. Zergatik gertatzen zaitu hori. Ondoan badute. Ondoan duzu, txo. Sun is just to collapse porque ondoan dekozu, osea. Hobeago imposible. Osea, ondoan dago.
Baina hemen pizkat mugimendu egiten duen guzti hau. Zan alde guzti ontara. Ontan. Aide deriziuzu ontan. Gero aurrera goingo ditugu okindegi gehiago, baina momentuz ez dugu behar. A ber. Eskatu zaren lanean. Hemen ja jendea dator, zazpireun herritar, zazpireun, txo. Eta hainbat datozte oraindik, Osea, Fruitu hemen saltzen dira. ¡Ah! ¡Qué bueno! Datozte asko zere, orain bai, buah! Demografia estanda izango dugu nantxe bertan. Eta jarraitzen dut etortzen, Osea, ez pentsa. Kumba... Datozte, osea, ondo... Errada ondo pentsatu hori horre egitea, Eko jende asko dator. Un herritar baina goia irazi ditugu rentxe bertan. Honekin. Zagua pizkoa tentelduta dago. Bueno, ez da txarto. Sortxireun, ia berreun herritar egazi ditugu. Ez da bat ere txarto, behitu, osea, orain bai, langile pillo. Landa ere, lanpostuak utxik ikusten ditut, Osea, ez pentsa... Berreun herritar, eta nendik gehiago datozte, benetan. Osea, benetan, osea, Serio aiz. Bueno, ez da txarto. Behatxereun dago eta zazpi, behatxereun dago eta hamar, ia mila herritar. Osea, ia mila herritar. Flipatzekoa, benetan. Zeran doan hau. Kaixo laguno, bai. Kaixo, orain txaltan ikusi dut. Kaixo, zelan, ondo espero dut eta gustoko izatea, be. Espero, zauka broia. Nik izerdik patxetan nabil, Eta pizka bat lainotzen nabil, baina nik izerdik patxetan. Hortxe. Venga! Hor. Bueno, sartu zarenten ontzate orain jokora. A ber, edo este minera. Komentatxa, Leathis of... Aztu zait titulu osoa. Bueno, Leathis of... Leathis Path of Progress da jokoa, bale? Ikusten duzuenez herri bat eraikitzeari buruz doa. Bale, nolabaitean, imaginatu CTS egizel, CTS eskalena ez edo horrelakoa, baina nolabaitean hartzen du gehiago Sierrak bere monton egin zituen jokoen estiloa, Caesar, Faraón, Dioses del Olimpo, eta horren antxagia dauka gehien bat, baina nolabaitean antzinako epoka hori hartu beharrean pizkat garai industrialean edo, Nolabaitean lurrina erabiltzen hasi zen garai horietan. Bitu bat badoa, agur, Homeless, no. Ikusi aldut. Que guai. I am never fully dry. Ez, nolabaitean, hori. Your roof stays where it is. Ez, nolabaitean hori. Epoka industrialean kokatuta. Tamen da, oraintxe bertan, Estliminean, hasi garen herria. Berrehun eta berrogeita hamalau herritar, jada. Ia mila ditugu, eta, keitzelakoan eiz benetan. Ez dakiena zer behar den merkatari zentroa egiteko, ez dakit zer behar den. Ez kezin dut ez tekusi bez. A ber, janariaren movida. Zer gehiago dago, bakeri, hau zer da, ranch.
Plantxo bat. Iha! Hemen jarriko dugu. Zer behar du? Ondo. Eta arabia ematen digu. Primeran. Ez dago bat ere txarto. Ideia ona, baia. Eta gutxi bat duia nik uste hasi beharko nahizela jartzen impostoen erroioak, Hemen ja jendea hasi beharko dau dirua ordaitzen. Gutxi barru, bai, tokatuko zaie. Guzti tokatzen zaigun oz baten impostuak ordaintza. Lehenago edo beranduago guztioi. Hori ezin diogu ezer egin. Momentuz 29.000 dekogu, momentuz aguantatuko dugu pizkatxo bat gehiago. Ea lortzen dugun aguantatzea. Eta betzatzen nahiz hemendik be, horrelako beste bat egitea. Baina hemendik bera. Ez dakit. Igual bai, igual ez dakit, ez nago ziur. Nik uste bai. Etorriko dira pilo bat langile eta ez dituzte lanpostu guztiak hartzen, osea, ez dakit zergatik. Dituzte, bari lanpostu guztiak hartzen, ez dakat ideari bez. Horren zergatia. A ber, saiatuko gara, Vale. Zagoa David, pizka bat. Me cago en la óspera. Beitu zagu hori, Hori ez da laja, hori da nire zagua. Doala, nahi duen bezala. Ba, a ber. A ber, lortzen dudan. Denen doazen lagun. Eta denok ikusi dugu. Vale. Ondo. Ez dut askatu. Muy bueno, osea, bera bakarrik hautatu du. Zera. Zagua itxaltzea edo, ez dakit, osea, la dado la benada. Eta horregatik gertatu dena. Me cago en la óspera, me cago en San Cristóbal eta San Francisco de Asís. Me cago en Diógenes. Vale, bai. Vale. Eskerrik asko. Bidetxoa. Pizkatzat gehiago, hor. Ondo. Ama, betu berriz itxarri zaitzagoa, me cago en Diógenes. Zagut lola daukat, benetan. Hortxe. Vale, orain bai. Ez dakit, bestea, altari utzi nion, ea aitak lortzen zuen, zeo zer egiten. Ez dut uste. Zagoen kableak eta movida guzti hauen kableak dira super finak. Super finak. Eta orduan me cago en San Dios. Orduan konponketa bat egiteko nahiko osa komplikatua da. Baina, utzi nion nahi eta esan, zeo zer lortzen badozu ondo, ez badozu zer lortzen, berdin dau, ez? Hau da,
Bigarren mailako oso zer da. Beste hau baino gehiago gustatzen zitzaidan, beste sokolako horrelakoak edo gertatzen zitzaidan sokan teklatxo bat nun rekalibratu egiten zen, bera bakarri, osea, ematen zenion tekla, eta rekalibratzen egiten zen sensorea, laserra, baina, gaur egungo zaguak laserrekin doaten dijoazte. ¡Me cago en la hostia! Cago en San Juan de Asís y Diógenes. O sea, es que... ¡Ah! Horan azten denean zagua, da, imposible zer egitea. Benetan. Gero ikusten duzenez ere badaude eraikin, etxe garesteagoak, nivel handiagoko etxeak eta bar, nun eskakizunak, Gracias, majo, me cago en Diógenes. Joder. Oitura eskaperi emotea izteko. Vale, venga. Eso, xura esquivarlezka. Ez dakit, egia esan da. Langabeziarena... Osa, ez dut ulertzen, ez? Hau da, langabezia egongo balitza, adibidez, hau bezalako eraikinak langileak izango lituzke, eta ez ditu. Orduan ez dakize punturaino langabezia dagoen. Nahi dut esan, osa, hemen badaude eraikinak ez dekotera langilerik, adibidez hau, 23 ditu bakarrik. Orduan ez dakit ze punturaino langabezia ikusi alden. Ez dakit igual udala eraiki, oza, badago eraikin bat ustut udala dala. Zagoa utzi nahi banau. Workshop, ustut bat zela, Science, Botanika, Zeppelin, ustut bat zegoela eraikin bat udala sana. Town Hall, behitu. Igual hemen, eta bat zegoen tekla bat biratzeko bolio zuena, baina ez dut gogoratzen. Igual honetan, igual behin udala eginda, ikus dezakegu, zelan doazte langabeziaren movida guztiak eta hori. Ez dakit, ez dut badinotxut, ez dut... Ez nahiz... Me cago en la hostia que parió al ratón. Ez dakit ze punturaino... Hola ondan, bale? Osa, ez dut egin... Nezen beste arribatu. Orduan, ezin dut esan. Igual, hemen... Salary per season. Bitu, hemen ikusi dezakegu. 159 langile gehiago behar dira. Bitu ez, orduan, ez dago langabeziarik. Jendea behar da. Osea, jendea behar dugu. Hor da hau arazoa. Jendea behar dugula. Hau da, langabezia ez dago, ez. Dagoena da, kriston demanda. Orduan, hori jakinda, egingo ditugun eraikinak orentxe bertan, ikusten danez ja, salario bat orentxe intugula, segon dira, tax rekolektor hauek, tasak, oza, dirua guk irabazteko, dirua, bakoitzak bere fakturak orentxaz aparte, gure herria dirua behar du, jendearen soldatak ordaintzeko. Orduan, eraikin hauekin, ateratzen dira pertsonatxo batzuk, nun herrian zehar doazte dirua batzen. Besteok
Horan. Arte. Ja, hau hasita. Vale, eta hemen B bat jarriko dugu. Hemen ezin dugu. Nahiko txarto. Tokia dugun. Nie. Hau, sonaldo honetakoak libratu egiten dira, kabroiak. Libratu zarete. Eta uste dut honen ostean ja mamuak eragertu aldirera. Osea, mamuna ya da como en plan de, ese hostia, mamuak daudela. 234 langile gehiago behar dira. Osea, 234. Osea, langile behar ditugu. Orduan, movida guzti hauek, osea, etxe gehiago egin behar ditugu. Claro. Vale, orduan, hau. Nola onditzen dudan, pentsatzen nabil. Hau hemen. Holantxe. Vale, eta hemen bikoak egingo ditugu, hori da. Hori duk hori, ideia ona. Vale. Hemen. Ondo. Hementxe. Eta hortxe momentuz orain iturriak. Iturria bertolo nahi badez zuetorri. Claro, eske aldi berean, hau erakartzen du jendea, baina aldi berean, bueno, ondo, vale. Hor ondo dago, eta orain ingo ditugu hauek. Eta hauek. Hau, haiek ez guztiok ordaindu behar dugula. Claro, gero pentsatu ere, gero eta mikaguen la ospera. Pentsatu gero be, etxak gero eta nivela handiago izan, jende gehiago dator, orduan, espazio gutxiagoan jende gehiago dago. Baina momentuz, janari kantitate desente bat batu arte. Hau da, janariaren movida guztia konpondu arte, ez da, hau ez da berez ez da ziko. Ez dira, etxen nivelak ez dira gora joango. Orduan, holan egin behar dut. Venga. Ja, pare. Hortxe. Hortxe. Eta ona. Hortxe. Hau bi eskabatu zaizkit. Fuera. Eta fuera. Venga. Eta orain bai, orain langile gehiago behar dira, baina jende gehiago etorriko da. Osea, ikuste, bat batean bera egin du, eta orain jende gehiago etorriko da, teorian, jende gehiago dator, eta orduan lanpostuak, osea, behar diren langileak bera egingo du. More workers, 278, ez? Aldatu batzuk aldatu dira lanaz edo, ez dakit zergatik, ez? Eta jende gehiago behar da. Orain ona dator jendea.
Honekin bizka bat, hobetzen ditugun etxetxoak ere. Bizkat. Tolan, erlitar gehiago datozte. Hortxe. Tu kolaps. Venga, ya, ondan deko zula, o sea, no me fastidies. Bueno, aprotxatuko dugu sartzeko impostuen bat. Baina zuek behar ordaintzen duzue. Ikusten orain, orduan orain teorian. Nola beharko dira langile gehiago, tio? Langileak etorri badira. Bueno, a ver, lasai egon. Lasai egon. Zen bat goaz? Ordu eta piku, ondo. Ba, bueno, peskatraia egingo dugu eta utxeko dugu. Ez dakit, osea, nahiko ondo goaz. Ea lortzen dugun arrazotxo hau konpontzen. Orain igual hasiko dira, behin heldu hasiko dira lanpostuak bilatzen. Ez dakit. Ez dakit oso ondo nola funtzionatzen duen, Osea, benetan. Bete zaigu. Nago zagua. Hortxe, jode. A ber, egotlekin pizka bat ere etxen nivelak igotzen ditugun. Eta jende gehiago datorren. Estela menua putada. Ondo, baina hau ez du agora. Hau, bera joan beharren gora da. Baina hau ez duzu, zara konturatzen dago koala zentxuri lagun, zera ondoan dagoela. Zer ez duzu lertzen horretaz, tio? Zer? Ondoan dago, ondoan. Eta norakoak batzutan ez ditut ulertzen inondik inora. Benetan dinot, osea. Horako batzuetan ulertezinak dira. Orduan. Ona. Hortxe. Primeran. Eta igual hau hemen itxi eta batu bi bide hauek. Zagua, bueno, parte hartu nahi badu, klaro. Hortxe. Eskerrik asko, horrez da egin, guztiz, bidea. Listo, orain bai. Primeran. Hau badoa. More workers need. Workers dira langileak, ez? Osa, zuzendu erratzen bat naiz, baina nik dakidanik workers langileak da. Work lana da. Eta workers langileak. Orduan esaten badete, 300 more workers needed da 300 langile gehiago behar direla. Ez langile falta dagoela. Bestela, osea, jendeak alean egongo balitz, hauek okupatutak egongo litzateke. Dino, nik. Osea, niko da ulertzen dut, eta orduan, ikusten, orain bat batean, 30 jitsi dira berriz. Okupatuta daude orain. Ikuste ere igual garaiak edo, idearik bez. Ez dakit nola...
Nola funtzionatzen duen mierda hori. Zeratea eslapatutan hau, ez dut oso ondo ulertzen, En fin, eta honein, orain. Zakit hemen zube hareki daiteken, hau salbatzeko. Egin nahi badu, osea. Berez igual ez du nahi eta karrek uretarako balio du. Baina hauek salbatzeko egin ez motorko luke sortzaileak modure bat edo zubi bat edo azpitik edo. Estela hau koñazo bat da, hau tokitxo hau ezin duelako aprobetsatu. Inondik inora gainera. Orduan hori kiston putada da. Pero no, ebez, orain besto eta margetxi dira. Dut oso ondo ulertzen zergatia, baina bueno. Ematen du lanean, bizkendaka, badoaztela. Ematen du. Ez dakizin puntura arte hori holandan. Zelan doan hau. Dena ondo joatea. Ematen du baietz. Bale. Berba da jauzi. Ez dira... Mozute zer esango bazpada, momentu ez dira, frimak ez dira jauzi. Ze suerte. Ordun. A ber. Ronda eta malau. Mamoda ez eskita agertu azkenean. Ze suerte. Ez dakiz egin egin dezakegun momentuz, Egia esan da, industria pizka bat ikusten gozu, baina industria gehiena behar ditu greenhouse. Habide zago, ez dut inoiz egin, ez dut ikusi. Bairikiko dut adibidez ikusteko zertaz doan. Adibidez, osea, okurritzen zait. Eta hau zer behar dago. Ondo, zo zer ez dakidan zer de Montredan. Primeran. Langilak, bale, orduan, nikoen aukentzen badut. Langilena bera egingo du. Bai, bale, orduan, jendea behar da, langileak behar dira. Ematen du mundu guztia okupatuta dagoela, edo ze hostia. Zer eta bat egiten ditut hor, 200 pertson berdintzako eraikinak eta hori ez doa bera. Ulerte zinua. Blast Furnace. Taylor, abiez, Taylorra egingo dut. Mateo, ze hostias da hau? Vale. En fin. Alan edo holan. Eta zeu inorir, benetan. Workers in the city, osea, guztiak dekote lan. Eta behar dira beste 282 langile. Hemen ikusi ditzakegu, osea, langileak behar ditugu bai edo bai. Osea, benetan. Seriotan, sabil, 200 piku langile behar ditu dala. 330 gehiago. ¿Qué me estás comentando, tío? Eta non sartzen ditut nik. En fin. Osea, la gabezia ez. Behar dena da jende gehiago. Basikoki. Nera simpletxo batetan azalduta. Guztion burmuinak ulertzeko. Langile gehiago behar ditugu.
A ver. Vale, hau, holan. Ingo dugu hau hemen. Eta orain. Hau hemendik. Eta nirekiko ditugu etxetxo batzu gehiago. Hortxe, eta orduan orain teorian jendea etorriko da. Jendea datorrenan hau bera egingo du. Dan aurkituko dutelako. 274 langile gehiago behar dira orduan teorian hau okupatzen dutenean, jendea lana izango du, eta lana izango duenez, hau bera egingo da. 274, Ea jendea datorren, hortze dator. Bale, jendea behar dugula, baina. Herria jende gehiago behar du lana izateko, lana aurrera eramateko. Orduan lanak bilatu behar dugu ala edo lan, eraren bat lanpostuak ez sortzeko. Baizik eta okupatzeko. Txerton, 274 behar ditugu. Hor datozte okupatzen. Eta teorian, lanpostuak bera egin, worker nivela bera egingo dau. Gusten? Hau logikoa da. Vale, ondo, bera doa. Ondo. 253. Gutxi etorri dira, baina bueno, etorri dira batzuk. Hor datozte beste batzuk gehiago. 205, hori da. Orduan, oaintxe ingo dugu hemen, adibidez. Bakit nagoela okupatzen hau, baina bueno, ez dugunez behar bez. Vale, hau, hemen. Eta hemen. Ingo diago itulitxo bat. Zertuko nahi zertikunetik jartzen edo. Adibidez. Eta orain, hau. Nahiko ondo dabil, baina bueno. Hementxe. Eta orain okupatuko ditugu hauek etxekin. Adibidez. Eta webe. Nahiko ondo dagoen ez tokitxoa. Okupatuko dugu. Eta ez ditugu hemen egin. Hauetako bat. Bueno, pasatzen dira. Vale, pasatzen badira ondo. Eta orain jende gehiago etorriko da. Eta hauek okupatu eta behar diren langileak bera egingo du. Zau da, langabezian ez dago inor. Langile gehiago behar ditugu. Hor dugu movida guztia. Vale. Oain bai. Hor datoz jendea. 294. Hor dago ocupatzen, pizkanaka. Okupatu ez doa. Vale, ondo. 290 eta bera. Primera ondoa, primera ondoa. Orain bai guazela primeran. Apai. 1380 herritar, ojo. Beitu, hemen lanean daude. Ui. Ahora dator jende gehiago. Primeran. Berrehundala oraindik benetan. Pillo bat egin ditugu, pillo. Berrehundala, no es posible da. Igual orain neguan, adibidez. Hauek ezin direla egin erabili. Venga ya, 208. ¿Qué me estás comentando, tío? Flipatuta zauz edo ze. Nola, ez dauka logika.
Etxe gehiago eraiki ditut, jende gehiago dago, beraz. Jende joaten ari da. Primeran! Pikutara joan zaitezte guztiok. Alde egin, bai, alde. Kauen la ospera. Han puesto sobre, diruera ez dezakezu eta... En fin, ez dute zer komentatuko. Vale, dena ondo goa. Zen bat goaz? Ruta bat 5 minutu. Mar minutu gehiago gara edo, ez dakit. A ver, returno. Hau da, gutxi gora bera jokoa. Egia esan da. Ez dauka beste misteriorik. Gusten duzuenez gauza da lortzea baina hauek funtzionatzea. Langileak ez daude. Hau gertatzen da. Beitu ze polita. Txasume egingo dugu. Beitu ze polita txakurtzoa. Impostuak oita duelako. En fin. Hau da gutxi gara bera jokoa. Erakutsi nahi nuen, nahiko bitxia dalako, nahiko polita. Alfa bat izateko 12 euro pizkat garesti, baina bueno. Pizkanaka, ez doa txarto, jokoa bez. Nahiko ondo doa. Claro, 12 euro ordaintza be alfa baten gatik, pizkat be nola eramaten duten aurrera eta abar. Baina, ondo eramaten badute, merezi izango du. Ondo eramaten badute. Nik orain txartan ez nuk erosiko, vale? Osea, alizategotan, zuek imaginatu, nahi baduzu erosi. Baina orain txartan igual ez nuke erosiko eta itxarongo nuke pizkatera nola eramaten duten aurrera jokoa. Baina ondo egiten badute, benetan joko bitxe geratuko zaie. Eta pizkat, sierrako garai horiek gure burbuinetara erakarriko dute berriz ere. Garai gaztan nintzen garai haietan. Urteak basa dira, Sierra, hostia. Sierra zan. Eta hori. Aurrerago nahiko ziko da. Hemen pasatzen dira, ondo. Iturlitxo bat hemen. Beste bat hemen, eta beste bat hemen. Vale. Hauek. Bai. Hemen be. Eta hortik ja pasatzen dira, ondo. Eta hauek. Mendik ez dira asko pasatzen. Bat jarriko dut. Eta etxeak eraikiko ditut. Hori da. Eta hemen jende gehiago etorriko da, lanpostu, eta jende gehiago, langile gehiago. Orduan, lanpostuak okupatuko dituzte, teorian. Baina, 1455. Landar ez dut lortzen, zero da iristea, Osea, hori flipada. Ez dago inor langabezian. Jendea behar da. Hau errealitate esengo galetxo nintzen jendea ziko ditzateke ona etortzen. Eta zagua bat batean hilda. Ondo. Ez, hor. Mila laureon, tío, osea, berlonda beratzi. Hor dator jende, venga, marabunta. Gero almazenetan ez da inor lanean, ezak zergatik. Ogia eta erago bezin ere eman. Gusten duzunez langabeziarena ere arazo bat izan daiteke. Beraz, kontuz. Osea, langabeziarena, jendea langabezian izatea arazo bat izan daiteke. Baina jendea ez izatea postuak okupatzeko be arazo izan daiteke. Beraz, kontuz zibili. Dator jendea, jende gehiago, jende berria. Tipi-tapa, korrika! Zer dut da, herriaren birikiak azken finean. Jende asko gehiago berria dator.
Ui. 1500, ja, herritar. Undara eta bai, pizkanaka bera doa, baina, bueno. Puf. En fin. No, ba, hola handoa. Eta pizkanaka, ba, herria hasten doa ikusten duzunez minimapan. Eta tokitxoak okupatzea. Espa bat, ostia. Espa bat egingo diegu, bai. Hombre, mesedez. Hau, kalite. Behar du, hori lortu dezakegu. Hemen egiten da, eta ara eramaten da. Baina, hemen ez dago inor lan egiten, ez dakiz zergatik hostiaz. Onde eta lau, nikotxo egin dugu bera, irurunetik, oza, erdira. Bueno, ez dago txarto. En fin, ba, igual hemendik usten joango naiz, zuzenekoa. Nikotxo izan dut ja. Ordu eta erdi, ondo, elegante. Eta besterik gabe, a ber, hau ondo doan. Guztu izan duzue, badakizu egin behar duzuen, soberan dakizue gainera. Bueno, ba, ematen dugu. Eta besterik gabe lagunok, urrengor arte, agur.